Ura, Eusko Jaurlaritza, ura da, gu gara. Baina neska, nora zoaz horrekin? Piraguarekin Holandinako urmaelera? Albiste txarrak ditut zuretzat, baina ezin da, debekatuta dago. Ze? Onaino etortzeko hartu dan lanarekin eta zeba ez? Sentitzen dut, baina arriskutsua litzateke bai urmaelarentzat eta baita uretan bizi direnentzat, beraz. Tira, uztazu Piragua, zatoz eta esplikatuko dizu zergatik. Bale. Ikusten Begoña zergatik ezin genuen Piragua ekarri, ontziekin batetik bestera ibiltzearekin zebra muskuiluaren larbak ekarri daitezke eta hori izurrite bada. Tira, leku hau benetan ederra da. Eta jabetu zara zen nolako landaredia dugun, baditugu mahalak, sahatxak, ihiak. Eta hosto horiek? Horiek dira ige belarrak edo nenufar zuriak. Ekainaren bukaeran edo uztaian loratzen dira eta zorionekoak gu ikusten duzunez loratan daudelako. Horrek ematen dio inguru honi alako puntu magiko hori. Eta bainatu naiteke? Bainatu ere ez, debekatuta. Errespetatu beharra dago. Tira, izerditan etorri nahi zen, aino? Bai, jabetu naiz, ez daukazu. Ez da inbesterako izango. Bai, sinestu idazu, etxera joan beharko dugu dutxara. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.